Miren Artetxe Sarasola, Nungo azira. Endaiarra. Zein da zure helburua silaban parte harturik, zer eman nahiko zenioke silabari eta zer jaso? Helburua da txapelketa egin ahal izatea eta txapelketa bera izatea erakusleio bat, iparraldeko bertsolaritzarena eta hortan nire ondarra letxoa ematea. Zer nahi nuken jaso, saio on bat eta gero gelditzen den sentimentu hori izatekotan eta publikoaren goxotasuna. Eta eskaini, espero dut momentu goxo batzuk eskaini ahal izatea hurbiltzen den jendeari. Eta zer ekartzen aldio bertsogintzari silabak? Justuki erakusleio bat dela, indar bat ematen zaiola mediatikoki eta jende hainitz hurbilarazten duela, bai bertsozale eta bai ez bada bertsozaleak. Eta horrek bertsolaritza ezagutzen duenari ematen diola parada bertsolaritzaz gozatzeko eta ezagutzen ez duenari hurbiltzeko mundu hontara. Eta uste dut inportantea dela hori bertso eskolak indartzeko, herrietako bertso saioak indartzeko eta bertso mugimendua martxan segi dezan. Hortik, euskara, zer ekartzen aldio euskarari? Azkenean, bertsolaritza indartzen baldin badugu, indartzen dira euskarazko espazioak, euskarazko komunikazioa etengabekoa den lekuak eta denborak, eta uste dut horrek ematen diola bizitasun bat euskarari. Ikustea jendea euskararekin gozatzen, euskararekin irriten, ez izatea euskara helburu bat, baizik eta izatea bide bat, uste dut indartzen duela euskara ikasteko gogoa edo euskara erabiltzeko gogoa. Eta zer janen zinioke lehen aldiz saio baterat hurbilduko denari? Anzteko bertsolaritzaz orain arte dituen ideia guztiak, izan onak izan txarrak, eta hurbiltzeko aur begiekin saioa entzutera, begiekin entzutera ez belarrekin, baina harritzea eta ikustea zer ekartzen aldion. Saiatzea atxematen gozatzeko aitzakiak, eta uste dut atxemango lituzkela.